Hizkuntzen berdintasunaren Europar sareak Estatu Espainolean hizkuntz koofizialen aurkako erasoei buruzko txostena atera berri du aste honetan bertan. Bereziki, Espainiar administrazioak eta PP-ren esku dauden administrazioek eginiko erasoak bai katalanaren, galegoaren, asturianoaren eta aragonesaren aurka eginiko erasoak salatzen ditu eta jakina euskararen kontra eginiko erasoak eta diskriminazioak ere. Gure kasuan, Nafarroako egoera aipatzen du eta salatzen du bereziki. Batez ere, eskubide desberdineko hizkuntz eremu desberdinak salatuz oso era gogorrean. Hizkuntz eta hezkuntz eskubideak, oinarrizko eskubideak alegia, era sistematikoan bortxatzen direla Nafarroan salatzen da txosten honetan. Auzitegiek edo Guardia Zibilak Bizkaian edo Gipuzkoan euskararen aurka eginiko eraso eta erakutsitako jarrera larriak ere gogor kritikatu ditu hizkuntzen berdintasunaren Europar sareak. Txostenaren konklusioa oso argia da. Espainiar agintariek edo eta eskuinaren esku dauden administrazioek duten jarrera eta politika supremazista onartezina dela dio txosten honek. Europar erakundei eta baita auzitegiei ere, oinarrizko eskubideen defentsa honetan kargu hartzea eskatzen zaio baita txostenean.